beraz ohartzen zaren momentu horri egiten dio referentzia. Baina egia da hilak agertzen direla poemetan, baina ez hainbeste heriotzaz hitz egiteko, nire asmoa ez da izan heriotzaz hitz egitea, baizik eta bizitzaz hitz egitea, bizirik gaudenei buruz hitz egitea, ez? Bizitza gehiago baloratzeko modua ere baita heriotzari begiratzea zuzen, ez? Lau atal ditu liburuak, lehenengoak orain gai ditugu izenburua dauka, eta hor badago barrura begiratze bat, badago barruko zulo, barruko putzu, putzuaren irudi asko agertzen da, horreko ahulezia edo ahuldabe oiei, eta baita bizkat errealitatetik ihes egiteko modu bat, barrura egindako ihesaldi bat. Gero bigarren parte batean, atal batean, ez dabila izerik izenburua duen atalean harremanei buruzko poemak daude. Hasiera batean maitasuna bukatzen denean, edo agortzen denean, edo desioa agortzen denean horri buruzko poemak daude, eta gero desioaren berpizteari buruzko poemak. Badago beste hirugarren atal bat, dekoratuak izenburukoa, eta hor begiratzen diot gehiago bai barrutik, baina inguruan daukadan munduari edo gizarteari. Eta azkeneko atalean heriotza, hildakoekin doazen zapatak dauka izenburua atal horrek. Eta esan dudan bezala, heriotzaz ari naiz, baina aldi berean nahi nuen bizitzaren indar infinitu horretaz hitz egitea, heriotzaren gure hilkortasunaren aurrean bizitzak duen indar infinitu. Eta hori da, nire asmoa izan da pixkat gure egunerokoan edo bizitza kaotikoa den bizitza honetatik gauza batzuk jaso, nire barruan ordenatu, nik uste izan dudan bezala, eta berriz atera, eta nire begiradarekin ateratzea.